gaztetaz gaude konforme. Gazte gara azte eta ez gaude konforme, zioen gure gurasoen gaztaroko abesti batek. Zuek ez bazeundeten konforme, gu ere ez. Guk ere mundu garbiago bat bizineko genuke, gezurrik gabeko eta injustiziarik gabeko mundu bat. Eta horretarako lan egiteko prest gaude. Eta lanerako prest nola gaudenez, entzunak izan nahi dugu. Ze ez dugu nahi guretzat, gure mesederako bestek diseinatutako trajerik. Geuk aukeratu nahi dugu horiala. Geuk diseinatu eta geuk josi. Geuk hanka sartu eta geuk berregin. Eta geuk behin betiko beltxoa jantzi eta erantzi. Gure gandik honen ateratzeko ordea, norbaitek hartu behar du ardura. Eta prozesua, udaleko kirola eta gazteria batzordeak gidatzea proposatzen dugu. Batzordean, parte hartzen dugun zinegotzi, teknikari eta gainerako eragileen artean, prozesua geuk gidatzeko gai ikusten bagara, hala egingo genuke. Bestela berriz, kanpo laguntza behar dela irudituz gero, kontrata dezala horretarako prozesuak burutzeko esperientzia duen elkarteren bat.